Nerea Harrien idazleak Jende likidoa narrazio liburua aurkeztu du gaur Donostian. Helduentzako bigarren lana du eta perspektiba ariketa bat dela dio. Idazle lekeitiarra ikuspuntu orokor batetik gizarte postmodernoari begira jarri da. Ikuspuntu ezberdinetatik idatzitako liburua da, alde batetik erreparatzen dio gizarte likidoari, bertoko gaiak ekartzen ditu, ala nola maitasun likidoa, polimaitasuna, bakardadea, uzentazioa, irudiaren tirania, eta gai horiek liburuko pertsonaiak nolabait bustitzen dituzte, ez? Nolabaiteko kanpo azal bat jartzen die, bustia, eta kanpo azal horrekin bustita daude liburuko pertsonai guztiak izango liratekena jende likidoa. Jende likido honek izango ditu garai likido hauek ekarri dizkiguten ezaugarriak, ez, alderrai ibiliko dira, erresistentziarako gaitasun gutxikin, borondate gutxi, zalantzati, marea likidoaren barruan, ez, nolabait. Ipuinak dira, tantaka idatzia dago, baina nolabait ipuin horiek pertsonaiak elkarlotuta dauden ez ipuinez ipuin eleberritu egiten da, eta, bueno, izango litzateke nolabaiteko garai eferbestenteak edo odeira doazen garai horiek dena internetera, eskola, etxea, Tinderrera maitasuna, dena lurrundu orduko gizarte likido honen lekukotza bat jasotzen da liburu honetan. Liburu hau kokatuta dago gehien bat Berton, Euskal Herrian, Grosen, kapitulo dexente daude, Grosekoak, baina baten bat badago ere Grezian, dago kokatuta baten bat, eta, bueno, pertsonaien adintartea, pizkatxo bat, 30, buelta hortan bilduko litzateke. Beti fantaseatu izan dut garai likidoaren ideia horrekin, ez igual garai likidoaren edo Baumanen filosofiarekin, baizik eta ideia horrek daukan plastikotasunarekin, ez? Oso idea plastikoa da, idatzi bati oso ondo egokitu alzaiona, ematen diolako likidoak bezala edatzeko askatasuna, eta, bueno, begia jarri nun garai likidoan, eta likidoak zeuzkan ezaugarri horiek nire egin nituen, ez zentzu mitologikoan, klaro, ez dut esan, baina uraren simbolismoa ere jasotzen da liburuan. Ez zentzu mitologikoan itxasoak, enbatan, naufragiorik ez daude, ez? Baina badaude oditeriak, iztilak, malkoak, legiaz betetako balde bat, zentzu domestikoenean edo prosaikoenean jasota daude urak, likidoak. Eta pertsonaiak, likido horiei lotutako pertsonaiak dira, ez? Bebarru garbitzaile bat, akuarenean lan egiten duen buzo bat, urarekin esperimentuak egiten dituen neskato bat, konkistatzailea bizena duen emakume bat, labarren ondoan etxeak diseinatzen dituen arkitekto bat. Horrela, pizkat fauna akuatiko postmoderno bat, osotuko lukete.